Europa osoa, Europa osoa jo duela. Egia da virus hori ez dela berria, 2000 eta sortzia baino lehenago ere existitzen zela, baina 2000 eta sortzitik ona edatzen ari da Europan zehar virus hori. Virus horrek milaka eta milaka erritar eraman zituen, hain zuzen ere kredituak eskatzera konsumo amaigabe baten aldeko aposto egiteko. Virus horrek eraman zituen bankuak kredituak edozein eratara ematea. Virus horrek eraman zuen bigarren etxe bizitza, irugarren etxe bizitza eta oroar konsumismoan oinarritutako planteamendu batetara eramatea eta virus hori azkenean espekulazioen ondorioz pustutako garau bezala estanda egin zuen 2008an. Sei urte pasatu dira, hori gertatu zenetik, baina virus horren edapena ez da gelditzen. Ez da gelditzen eta alderantziz edatzen, edatzen, edatzen ari da, areagotzen ari da. Eta areagotzen e, ariren den virus horren izena ez da ebola. Virus horren izena neoliberalismoa da. Neoliberalismo virusa egun pandemia bihurtzen ari da Europan. Infektatu ditu gobernuak Europar batasunetik hasita, gobernu guztietara guztieta, guztieta, guztieta ino. <coughs> Espainia gobernua bezala, Frantzia gobernua bezala, eta gero ipatugun bezala, baitare gobernu autonomikoak. Sektore publikoa deusestatzeko birusa da hori, ondasun publikoak surgatzen dituen birusa, erritarrei dutena eta ez dutena kendu nahi diena, eta dena noski aberats gutxi batzuk, aberats gutxi batzuk oraindik ere aberatsagoak egiteko. Pobrezia gora doa, kopurua gora doa. Funtsean, virus hori, neoliberalismoaren virus hori, ondasun publiko eta baliabide naturalen sarraskia eta lapurreta masiboa besterik ez da. Hori da azkeneko urtetan ikusten ari garena, hori da pairatzen ari garena. Eta samar dugu larria dela oso, larria gertatzen ari dana, personengan, herritarrengan eta baitaren naturarengan dituen ondorioengatik. Larria da eta larritasun horretan azpimarratu nahi dugu Europar batasuna bera virus neoliberalaren zabalpenerako eragile nagusienean bilakatu dela. Eta helburu bakarra Alemaniako bankuak eta oroar finantza oligarkiaren interesak mantentzea. Eta horretarako gainontzeko esan bezala gobernuak kutsatu egiten dira eta denetatik eta guztiengatik ziurgatu daiteke langileen izerdia edo dola barne finantza merkatu eta oligarka hoien hoien asea asetu Eta esan behar da, rekorte hoiek, rekorte hoiek onea iristen direneako, hain zuzen ere dela Europak agindu egiten duelako, lehen osaten genuen bezala, eta Madrilek txintxo-txintxo, legeak eta neurrien bitartez, virus hori estatu espainolera ekartzen duelako eta gure herriari inpostatzen diolako. Eta gira zan, esan behar dugu ez gaitu elarritzen, ez gaitu harritzen Partido Popularra sektore publikoaren kontra egotea, ez gaitu harritzen egin duen reforma laboral horretan, ba nola baita beratxak defendatu nahi izatea, ez gaitu harritzen gaztu soziala murriztu nahi izatea. Baina kezkatzen gaituena da guzti horrek dituen ondorioak. Kezkatzen gaituena da gure herriak buru jabetza ekonomikoa eta soziala ez duenez, Aipatu neurriak gure borondatearen kontra aplikatzen zaigula. Eta hori gutxi balitz keskatzen gaituena eta asko, da barzina eta urku gobernuak oso ausardi gutxi erakusten ari direla aurre aurregiteko, virus neoliberalari aurregiteko eta funtsian politika neoliberal guztioiek Euskal Herrian aplikatu ez daitezen urratsak emateko. Eta gertatzen ari den guztia, gertatzen ari den guztiak esaten dugun bezala oso ondorio larriak ditu gurean. Eta egora larri horren aurrean, egora larri horren aurrean erreakzionatu beharra dago. Erreakzionatu beharra dago. Eta egia da, guk zorionez Euskal Herrian esan dezakegula, badagoela langileen eta herritarren eskubidean lanean dagoen e, sindika algintza. Badagoela kutsabankeen privatizazioaren kontra diarduen, diarduen eragileak edo etxegabetzen kontra diardutenak. Eta badago, murrizketa sozialen aurrean adibidez, mobilizatzen diren langileak, baina noski, Horretaz, aparte, badago, zorionez, e, bueno, hemen gauden askok, egiten ari garena, edo beto sanda, egiten e, ari zatela, ari za, e, Dena ez da negatiboa, eta uste dugu ere gogoratu behar dela, virus neoliberal horren aurka, badago indar politiko bat herri honetan, eta erakusten ari garela, erakusten ari zaretela, posible dela bestelako politika bat egitea. Uste dugu gaurkoan ere merezi duela, azpimarratzea, posi, e, era, erakusten ari garela, posible dela gehien dutenak gehiago ordaintzea, posible dela murrizketa sozialik gabeko aurrekontuak onartzea, edo posible dela porlanean inbertitu beharrean, ba, ikerkuntzan eta berrikuntzan inbertitzea, edo posible dela eskualdetatik abiatu eta tokiko garapenari eta bestelako eredu bati garrantzia ematea, edo klausula sozialak, edo energia berriztagarriak oroar erakusten ari gara egiten ari garen lan iraunkor horretan eta gainera herritarrekin eta herritarrengan pentsatuz parte hartze albideratuz politika beste egiteko beste eredu bat izatea aparte, posible dela beste urrats batetan egitea. Hori dena da egiten ari garena, neoliberalismoaren birusari aurre egiteko murrizketei privatizazioei aurre egitea. Baina ala ere, hala ere esan berdugu gauza bat, errealitatea oso gordina da. Ezin gera lasai gelditu gu geu egiten ari garelako eta gure burua txalotze, txalotzeagatik. Ez, errealitatea oso oso gordina da gure nekazaritza ondoratzen ari da. Leheno aipatuun bezala, gure industria desagertzen ari da. Langabetu kopurua igotzen ari da. Pobrezia ikaragarri areagotzen ari da. Eta bera, beraz egoera oso larria da. Egoera horren aurrean, hau ez da konpontzen, bai, e, e lau zero, abitzen aduten ekimenak edo jardunaldiak e, antolatzen. Enpresak itxi, eremua publikoa desmantelatu, pobrezia sortu, milaka langileak albo batera utziz, errealitate gordin horretan herri bezala arduraz jokatu behar da. Eta ardura jokatzeko, jokatzea ezin besteko alako, gaurko gunean EH Bilduk pentsatzen du, planteatu nahi du, eta Euskal Herriko eragile sozial, sindikal eta politiko guztiei deialdi bat luzatu nahi diogu. Gure ustez, egoerari aurre egin behar zaio. Eredu neoliberalari buelta eman behar diogu eta Euskal Herriak bere bide propioa aukeratu behar du gure erabakiak hemen hartu behar ditugu. Eta horretarako, lau arloen inguruan, eztabaida tabai da, ausnarketa eta akordioak egitera proposatzen dugu, denen artean elkarlana bideratzeko. Lehenik eta behin, lehenengo hausnarketa, lehenengo akordioaren beharra, hain zuzen ere lehentasuna dutenekin planteatzen dugu, gehien sufritzen ari direnekin. Eta hori da hain zuzen ere, murrizketa sozialik gabeko politika publikoak adostu behar dira herri honetan. Murrizketa sozialik gabeko aurrekontua behar ditugu pobreziari aurre egiteko, langabeziari aurre egiteko eta gehien sufritzen ari direnak egiteko. Eta EH Bilduk aipatu duen bezala ben baino gehiagotan borondatea dauka murrizketa sozialik gabeko aurrekontu eta politika publikoak adosteko. Bigarrenik, uste dugu ditugun erronka ekonomiko, sozial e, aurre egiteko, sektore publikoak gaur egun dituen bitarteko baino gehiago behar dituela. Ezin dezakogu besterik gabe esan murrizketa sozialei jaurregin behar zaiola eta milaka planei jaurregin behar zaiola. Horretarako balia bideak behar ditugu eta horretarako erreforma fiskal bat sendo bat egin behar da. Bermatu behar dugu diru sarrera gehiago ditugula hain zuzen ere sektore politiko eta zerbitzu publiko, kalitatezko zerbitzu publiko batzuk eman ahal izateko. Eta irugarrenik, irugarren eh, akordioa edo irugarren ausnarketa eta irugarren adostasuna ereki beharko litzatekela herri honetan, dain zuzen ere porlanaren eta espekulazioaren ereduarekin bukatzeko, eta nola tokiko garapena oinarri, personen, erritarren garapera, ekologiaren eta eredu sozialaren, sozialan so, so, oinarrituta, bestelako eredu bat, besteru bat eraikitzeko apostua. Lana eta berastasuna sortu behar da herri honetan, espekulazioaren gainetik. Espekulazioa hori bai da ondoratu beharrekoa, eta lana eta enplegua sortu behar da eta horretarako industria bultzatu behar dugu, horretarako helikadura buru jabetza duen ekazaritza eta lagundu behar dira, horretarako zaintza ekonomiari garrantzia eman behar diogu, horretarako ekonomia sozial eraldatzaia lehentasun bezala hartu behar dugu, horretarako behar dugu guzti hori lagunduko duen finantza sistema bat eta beraz kutsabank zerbitzu horretara jarri behar du, eta oroar lana <coughs> aberastasuna eta erritarren mesedetan egongo den zerbitzua eta ekonomia soziala eta reala behar du. Eta azkenik, hiru horiek egiteko, herri honek erabakiak hartu behar ditu. Herri honek ezin ditu gaur egun alor ekonomikoan eta sozialean erabaki asko hartu. Eta ezin ditu hain zuzen ere buru jabetza ekonomikorik eta sozialik ez dugolako. Eta jadanik gure erabakiak hartzeko, erabakiak hemen hartzeko unea iritsi dela gure lan harremanak arautzeko, zerga politiko osoa guk arautzeko, edo pentsioen etorkizuna guk bakarrik bermatzeko. Bestela, inork ez duelako bermatzeko. Aste honetan, Andoni Hortuzarrek zioen, leheni krisia konpondu eta gero ekin beharko diogula estatus politikoari. Bada ez, Andoni jauna. Bada ez, Hortuzar jauna. Ez dago krisia konpontzerik, ez dago virus neoliberalari aurre aurregiterik, Herri honek espaldimadoka burujabetza ekonomikoa eta sozialik. Eta bez, gauza bada, esatea gaur danik, murrizketa sozialei aurre egin behar diogula, gehien dutenak, gehien dutenak, gehiago ordaintzeko, erreforma fiskal bat egin behar dugula, eta lana sortzeko, eta ekonomia errealaren aldeko apostu bat egiteko, gaur danik hasi behar dugula lanean, baina jakin badakigu, politika guztioiek burutu alizateko, buru jabetza ekonomikoa behar dela. Lau dira beraz, proposatzen ditugun e, akordioak eta lan esparruak. Esan bezala, herri honetako eragile sozial, sindikal eta politiko guztiei egiten diogune eskaintza. Guztien artean, egin beharreko eztabaida guztien artean eraiki beharreko adostasunak eta urratxe urrats bestelako norabidean martxan jartzeko. Gure borondatea argia da, pres gaude akordioetarako, pres gaude ausnarketarako hausnarketak eta akordioak haundiak edo txikiak izan daitezke gure herriare txikia da, baina aurrez aurre ditugun erronkak oso haundia da. Gure esku dagoen guztia egingo dugu, hain zuzen ere, eredu hori gelditu eta bestelako norabidean elkarrekin arrauna egiteko. Hori da gure kompromisoa eta horretarako egingo dugulana. Mila esker.